Bi ekintza egingo ditugu, bat Otxarkoagan, urriak 16an, eta bigarrena Donostiako EHUko kampusean, abenduak 3an. Eta bertan feminismoa eta ekologismoari buruzko metraje laburreko filmak proiektatuko ditugu. Eta gure helburua izango da giza eskubideak nola lortu diren mundu osoan zehar ikustea. Bi metraje izango dira, lehenengoa Klimatika después de Maria izena duena, eta bigarrena emakumeen erresilentziaren ahalduntzea. Metraje artean zineforuma egongo da eta bukatzeko hitzak mugimenduan dinamika egingo dugu. Hau, Mexikoko gure konpiak Zintia Patxekomok egin du, dinamika hau berak egin du, eta izango dira kolore desberdinetako zintetan idatzi gu nola sentitzen geran aktibisto feminista bezala, zer egiten dugun, zer egin nahiko dugun, gobernuek zer egiten nahi dugun, nola imaginatzen dugun bizitza bat indarkeria gabe, eta bar. Orduan, zinta horiek elkar banatuko ditugu bukaeran, eta hola simbolizatuko dugu gure ametsak edo grinak. Ostarketa bezala leloa oso garrantzitsua iruditzen zaigu, emakume eta neska gazteen ahalduntzea pairatzen dulako, eta ere bai garrantzitsua iruditzen zaigu bai feminismoan eta genero berdintasunean entidade ezberdinak informatzea eta ahalduntzea.